Bai? Haupa, maina eta amets? Bai, xela, haupa. Badut bertso gai batzuetzat. Iparaldea 21. Modernitate delako horrek eni eginda utzimiko. Frantsestu gara Amerika hartu ezkada gure herriko. Gure hizkuntza galtzera goaz, eternitate guziko. Eta beldur naiz ezote dudan, ene begiz ikusiko. Irek begiak ez beldurukan, Euskaldunak betiok gara. Gure hizkuntza heltzen ari da, eremu behietara. Atzo baserrin egun irian, ahotik belagitara, alujetatik kajiketara, jalgia digure euskara. Arrazoin duzu jalgia gira gukarrikaren erdira. Gure hizkuntza ta izaitea, biak elgarri begira. Baina karrika horren erdian, zerbait gertatzen ari da. Gure gainetik mundu osoko, kulturak pasatzen dira. Beste kulturak bai pasten dira, gurearen inguruan. Ze inporta dugu euskaldunak, gira mundutak buruan. Zahenetarik izanik ere, ez da galtzeko punduan. Lotxari gabe euskara hoan, ibili gaiten